hay grandes datos, ¿no?, que nos confirman que Donostia Kultura goza de una buena salud. 2016ko ospakizuna pasata gero, Donostia Kultura indartua dagoela esan dezakegu. 2017 ha sido un año de consolidación de diferentes actividades organizadas desde Donostia Festek. Hala, Donostiako Festek indarrez beteta diraute urte askotarako. Oro har, garbi geratu da 2017an eta geratuko da 2018 amaitzean zenbait programa ez dakit geratzeko etorri diren ala ez, hola luzarora hitz egitea zaila izaten da, baina urte batzutarako behintzat badutela zerrimana. Kulturak jantzi egiten gaitu, jantziago egiten gaitu. Mundu honetara, larru horretan etortzen gara, eta pixkanaka jazten joaten gara, eta mundua uzten dugunerako gure ohiturak eta gure kultura izaerak besteengana zipristintzen ditugu. Horregatik, kulturak jantzitako hiri bat izatea oso importantetzat jotzen dugu Donostia Kulturan.